eskerrik asko Gloria, eta amaitu aurretik ikuspegi bat falta zaigu. Gogo eta guztiak bilduko dituena gaur goizeko ikuspegiak. Kontuan hartu ze behar, ze erronka entzun ditugun gaur hemen, baita ere ze esperientzia, lanbideko esperientzia eta beste bitartekari batzun aldetik, Eusko Jaurlaritza, eragile sozialak, Eusko Jaurlaritzak lehen enplegu legea osatuko du Euskadin 40 urteetan sekula izan den lehenengoa. Hemen jardunaldi honetan, enpresak entzun baditugu, enplegu zerbitzuak, ikasleak, gogo eta falta zaigu. Eta jakin zertan dabilen administrazioa. Euskadik izango duen lehen enplegu legea izango da. Enpleguaren kalitatea arautuko duena eta lan duina berariaz definituko duena. Era berean, lege horrek lehen aldiz arautuko du Espainian enplegu politika aktiboetarako eskubide subjektiboa eta lanbidek prestakuntzarako eta lan orientaziorako laguntza egokiturako eskubidea bermatu beharko du. Para contarnos cómo horretarako Eusko Jaurlaritzak enpleguaren kalitatea arautzeko eta enplegu duina eta lan orientazioa eta jardunaldia amaitzeko Alfonso Gurpegirekin utziko zaituztet Eusko Jaurlaritzako lan eta enplegu saileko sailburuordea. Bueno, eskerrik asko Eva, eskerrik asko Antonio Alcántara, no está. Bueno, estamos motivados, ¿verdad? Motibatuta gaude, ezta? Eta hori hala izanik, Eusko Jaurlaritzan, legegintzaldi osoa daramagu erreforma pisuzko batean lanean. Sakoneko erreforma bat egiten ari gara enplegu zerbitzuan, sistema osoan. Legegintzaldiaren hasieran, lehendakari ordeak konpromiso batzuk hartu zituen, horien artean 3 nagusitu ziren. Batetik bermeak egituratzea eta horretarako lege zirriborro bat prestatu genuen, lanbidek 30 urte daramatza lanean, baina eguneratzeko beharra zeukan, batez ere zailegiago izateko, estaldurak zabaltzeko eta hobeto kudeatua izateko. Ze duela 10 urte erabaki genuen sistema horren kudeaketa lanbidetik egingo zela. Eta horrek, zenbait egoera ekarri ditu, lege berri horrekin konpondu nahi ditugunak. Babeserako sistema garantistagoa izan nahi dugu, estaldura zabalago izango dituena, eta arinagoa izango dena jendearentzat eta sistemarentzat, lanbiderentzat kasu honetan. Eta hori izan zen legegintzaldirako lehen konpromisoa, beraz lege proiektu hori jada parlamentura bidalia dago. Beste konpromiso bat hartu genuen, lanbide hobetzea. 10 urte inguru ditu lanbideek, bere ibelbideari dagokionez, azken zerbitzu autonomikoa izan zen, azkena izan bai ginen transferentzia jasotzen, baina azken 10 urteotan asko ikasi dugu, gauza asko oso ondo egin ditugu, beste batzuk nahiko gaizki, eta gure ikuspegitik erreformari aurre egin behar genion, lanbideren erreformari egin zuzen ere, aurrean ditugun erronkei aurre egin alizateko, gaur hemen aipatu ditugun hoiei aurre egiteko. Erronka horiek danok ezagutzen genituen, baina egia da pandemiarekin azkartu egin direla. Beraz, lanbide hobetzen proiekturi abian dago, handi nahia da, ziurrenik ez da legintzaldi bakarrean osatuko beteko, baina
lortu nahi duena dituen konpromisoei aurre egiteko gai izatea. Profesionalekin kontatu nahi duena, lan egin nahi duena, baita ere zerbitzua erabiltzen dutenekin, eta nola ez zerbitzua erabiltzen duten enpresekin ere bai. Gehiago erabiltzea da helburua. Beste konpromiso bat, hirugarrena eta azkena, Ebak aipatu bezala, lege bat artikulatzea. Enpleguaren lehen legea Euskadin, horrek ez du esan nahi lehenago saiakarik egon ez denik, bat baino gehiago izan dira, baina azkenean ez dira lortu, espero dezagun honek bai lortzea. Enpleguaren lege horrekin zer lortu nahi dugu? Aurkezpen publikoa abian dagoen honetan, ibilbide bat egingo du, 9-10 hilabetekoa gobernu barruan, eta gero parlamentura joango da, legebiltzarrera joango da. Eta lortu nahi duguna da, alde batetik enpleguaren sistema ordenatzea. Euskadin ardaz nagusia lanbide da, baina badaude beste baliabide batzuk ere. Udalak, foru aldundiak, erakunde pribatuak, eta bar, eta bar. Arrazoi ezberdina direla medio. Esan bezala Euskadi izan zen azken erkidegoa, konpetentzia hori lortzen, eskumen hori lortzen, eta egia da, oso aktiboa dela gure erkidegoa, diputazioak eta hor daudelako, baina dena delakoagatik eragile asko ditu enpleguaren sistemak. Eta eragile horiek guztiak aprobetxatu behar dira, beren lekua izan behar dute sisteman, baina modu ordenatuan lan egin behar dute. Eta ordenatzen lan hori legeak egin beharko du. Guztia kontuan izan da, eragile guztia kontuan hartuta. Lanbide ezinbestekoa da, baina bakarrik ezingo diegu erronkei eta arriskuei aurre egin. Beraz, legearen helburuetako bat izango da, ordenatzen lan hori egitea, enpleguan diharduten guztiak barne hartuz, baina jarduna ordenatuz. Badu beste helburu nagusi bat ere. Enplegu duinaren alde lan egitea, kalitatezkoa. Enpleguaren sistemaren lege bat egiteko aukera genauka, baina azkenean konturatu ginen enpleguak bere horretan ez duela ezer egingo, beste arlo batzuekin elkarrizketan jartzen ez baldin bada. Lan baldintzez ari naiz, eta horiek duinak izan behar dute, denok izan behar baitugu aukera lan duin bat lortzeko. Eta nola egin daiteke hori? Planifikazio tresna ezberdinetara joaz. Eta ingurua landuz, ingurua jorratuz. Lurraldeari begira dagoen lege bat da hau, tokiko ikuspegia garrantzitsua da. Zergatik konturatzen garelako askotan lurraldeari lotuta sortzen dela enplegua. Ekonomiari dagokionez, Euskadiren kasuan enpresa asko eta asko txikiak dira edo ertainak. Eta enpresa horiek enplegua sortzen dute, baina babesa behar dute baita ere, eta horietara iristeko lurraldeetatik helduko gara. Eta horregatik txertatu da alderdi hori, baldintza egokienak sortze aldera, sortzeko helburuarekin. Bestalde, enpleguaren legeak inklusioa kontuan hartzen du. Lege berri honek inklusioa txertatzen du, kontzeptu hori txertatzen du, ze enplegua ezinbestekoa da inklusio gizarteratze prozesu guztietan. Errenta egokiak behar dira, duin bizializateko,
eta enpleguak hori emateaz gainera sozializatzeko aukera ematen digu, gizarteratzeko aukera. Horregatik gizarteratzeak, inklusioak garrantzia handia hartu du lege berri honetan. Izan ere hor oztopoak eta bideak ezberdinak baitira batzuentzat eta besteentzat. Zailtasunak, oztopoak, esan dudan bezala, distantziak, ezberdinak dira, batzuetan txikiak dira, beste batzuetan handiagoak, eta azkenean jende horrekin guztiarekin lan egin behar dugu baldintzetara egokitzen saiatuz. Eskubideak aitortzen ditu lege honek, ohiko lanarekin zerikusia daukaten alderdi asko txertatu dira lege honetan, baina horre aurrera pauso bat eman da, zuzenbidearekin zerikusia duen zenbait alderditan. Alegia, eskubideetan zentratu gara, eskubide subjektibo bat da hau, eta arreta pertsonalizatua ere bada eskubide bat, lana ingurumenera eta testu ingurura egokitzeko. Laguntza pertsonalerako eskubidea ere hor dago, diagnosirako eskubidea ere bai, jakiteko zeintzu diren landu beharko ditugun eta jorratu beharko ditugun gaitasunak, zeintzuk ikasi beharko digun eta beste kasu batzuetan zeintzuk ahaztu beharko ditugun. Beraz, pertsonalizaziorako eskubidea, diagnostirako eskubidea eta plan pertsonalizatu baterako eskubidea. Plan pertsonalizatu bat sortzeko lanaren inguruan. Etengabeko prestakuntza ere hor dago, jakina. Eskubideak aitortuko ditu beraz legeak eta tresna garatuko ditu sistema guztietarako eta hor informazioa ezinbestekoa izango da. Uste du Javierrek aipatu duela, informazioa sistemetan dago, administrazioan dago eta hori jendearen zerbitzura jarri beharko ditugu. Eskubideak, tresnak, beraz, aipatu ditugu, sare guztirako balioko dutenak, gobernantza, erakunde guztiak egin elkarlanean, tokian tokikoak, udaletakoak edo foru aldundietakoak, eragile sozialekin ere lan egingo dugu, lan reformak garrantzia handia dauka, baita elkarrizketa sozialak ere, gure sistema, enplegu sistema eraldatzerakoan edo aldatzerakoan, eta gero ezinbesteko zeregina dauka lanbidek. Lanbide ez da soilik enplegu zerbitzua hemen Euskadin, ez da bakarra, baina ezinbestekoa bada eta legeak horretatik proposamen garrantzitsu batzuk ematen ditu. Politika publikoak ebaluatzeari garrantzia handia ematen dio baita ere lege berri honek, denbora asko daramagu hortaz hizketan, eta administrazioan pres gaude lan hori egituratzeko, organo berri bat sortuko du, independentea izango dana, eta politika publiko, enplegurako politika publikoak ebalatuko dituenak. Eta berrikuntzari ere balio handia emango dio. Aurki teknika bat izateko gai izan gaitezen. Enplegu sistemarik onenerako bide horretan. Hori da legearen gakoa edo edukia, eskura daukazue, gardentasun sailetik lortu dezakezue, orain ekarpenen tartea zabalduko da, pres gaude, galderei erantzuteko, eta saiatzeko sistema ahalik eta onena eraikitzen denon artean. Eskerrik asko. Eskerrik asko. ¿Se me escucha? Sí. Solo
Minutu bat besterik ez gogorazteko, hementxe bukatuko dugula, baina Merkalanek aurrera egingo duela, jarraituko duela, ez da azkenera arte. Eta denbora egongo dela, harremanak egiteko, elkarrizketak antolatzeko, oso gauza dinamikoa da, zifrak aldatzen di joan, 17 enpresa, 5.000 euren izen emate, 500 gora eskaintza, 1.000 gora lanpostutarako, eta 216 formakuntza, prestakuntza saio Merkalan, laster itzuliko da, gutako asko uste baino lehenago, bi ideia laburbildu nahiko nituzke, naiz eta bakoitza gure eramango dugun etxera. 600.000 aukera sortuko dira hemen Euskadi, erretiruen ondorioz, transizioen ondorioz, sozio-sanitarioan, besteak beste talentua beharko dugu, espezializazioa, eskarmentua, eta enpresak hasi dira zailtasunak izaten jende kualifikatua lortzeko. Ikuspegi estrategikoa behar da, lan erreformak, merkatura egokituko direnak, eta disfuntzioak zuzenduko dituztenak, eta hemen gauden guztion konpromiso pertsonala. Javierrek esan du garrantzitsuena ez da helmuga, baizik eta transizioa bera, bidea. Besterik ez, espero dut asko ikasi izana, motibatuta aterako zeatela, indartsu, horri irudietan ikusi ditugun horiek bezala Alfonso ekarri dizkigun Alfonso Alcantarak erakusi dizkigun irudietan, probetxuzkoa izango zela espero dugu. Ikusi arte, hurrengora arte. Eskerrik asko.